Federi Barne, zorionak, Deikastelu udala sariko irabazlea izan zara, errepideko lasterketan, egun benetan azkarra izan duzu, 34 kilometro eta une oro ekaitzen arriskuan, baina salbatu egin duzu eta iesaldiarekin garaipena lortu duzu. Zer moduz joan da eguna? Untxa, igaite baten gainean atakatu dut, eta bokusut bakikabian nintzala, ordean soin dut gilea eta bat heldu zenenekin, bere behagon niz eta biak joan gira, eta egelebuka untxa izan gira eta japatu dituko aintzinekoak, eta gero azken igaitean xantzarekin pastu niz. Abustu hona egiten ari zarete entente iparraldeko txorrindulariak. Bai, Mateok bai bertan irabazi du eta untxa, taldea untxa da bai. Zer modu sentitzen zare? Ni? Aski untxa, bueno, ez nin pentsa irabaziko nuenik, baina untxa. Lehenengo garaipenak konfiantza emango dizu geratzen diren lasterketetarako. Bai, kusiko nola finitzen dugun sasoina eta untxa. Zorionak. Mire esker.